Gernikakoa izan zen Espainiako estatuan onartu zen lehen estatutua, baina gauzatu gabe dagoen bakarra da. Urkulluk eta Sánchezek kronograma bat adostu zuten, baina esan bezala ez da bete 2018an adostutakoa. Espetxeak kudeatzeko eskumena izan da Eusko Jaurlaritzak jaso duen transferentziarik garrantzitsuena. Tresna hori oinarrizkoa da euskal presoak gizarteratzeko. Horrekin batera beste 4 arlotako eskumenak jaso ditu: bizitzeko gutxieneko diru sarrerarena, errepideko garraioarena, liburuak identifikatzeko ISBN eta ISSN nazioarteko kodena eta Ondarroako itsasarloko eraikin batena. Nafarroako gobernuak errepideen trafikoa kudeatzeko eskumena lortu du berriki. Eta Gernikako estatutua betetzeko 25 bat eskumenen transferentzia egitea falta da oraindik. Espainian PP Vox eskuin muturreko gobernu bat eratuz gero, transferentziak negoziatzea are zailagoa izango litzateke datozen urteetan. Baliteke Madrildik datorren haizeak autogobernurantz baino gehiago birzentralizaziorantz jotzea luze gabe.